17 minutu eta 14 segundu. Telebistaz partida eman zuten kate pribatuek erakutsi ez bazuten ere, zaleek irudi hauek grabatu zituzten. Independentziaren aldarrikapena berriro entzuntzen Camp Nou futbol zelaian inoiz ez bezala seguru asko, eta horrek noski erreakzioak eragin ditu. Lehenengoa, partida amaitu bezain laster Artur Mas presidentearena. Hem viscut un esdeveniment de la mateixa intensitat, veure aquest camp. Diadaren egunean izandakoaren parekoa zela atzokoa esan zuen eta pakean demokratikoki egin zela aldarrikapena azpimarratu zuen Mas presidenteak. Gargoizean, Kataluniako alderdi popularraren presidenteak Alicia Sánchez Camatxok Barça independentziaren alde erabiltzea leporatu dio Mas presidenteari. Alguns estan utilitzant el Barça i estan utilitzant un club de tots per ondejar una sola bandera, la bandera estelada. Camp Nou futbol zelaia etzen izan atzo independentziaren aldarrikapena entzun zuen toki bakarra. Bi urtetik behin egiten da Tarragonako zezen plazan Kastellerren lehiaketa. Artur Mas presidentea bertan izan zen eta hauxe entzun ahal izan zuen.